Orain dela 100 urte iritsi ziren lehenengoz euskal arrantzaleak Ameriketako estatu batuetara. Itxaso biziaren aurka eta izerik bortitzenei aurre eginez, ozeanoa zeharkatzea lortu zuten. Garaiko ontzigintzan eredu eta arrantza tekniketan aintzindari, mundu mailako ekarpena egin zuten Euskal Herriko balea zaleek. Erronka handienei aurre egiteko gai izan ziren. Elkarrekin. Etzidak ies egingo! Euskal Herriko esploratzaile talde bat iraganean, euskal arrantzaleen eta natiboen arteko elkarlana egontzela ikertzera joan da uarte batera. Munduko nazio boteretsuenaren historia modernoko zimenduak esploratzera. Beste mundu bat posible dela frogatu nahi izan dute. Abentura honi buruz gehiago jakin nahi? Baiazko zinemaldian aurkeztutako Elkarrekin Together film dokumentala zure etxean ikus dezakezu 5 euroren truke. Eta adi, pelikula eskuratzearekin batera, Tripontzia urteberriko sariaren zozketan sartuko zara. 3 zenbaki saridun aterako dira urtarrilaren 21ean, eta zenbaki irabazle bakoitzeko 8 txartel saridun. Beraz, denera, 24 sari banatuko ditu Tripontziak. 60.000 euroko sari nagusia eta 2.000 euroko 7 sari. 1.500 euroko 8 sari eta 1.000 euroko 8 sari. Beste mundu bat posible izan zen. Beste mundu bat posible izango da. Dena dugu irabazteko.